Kaixo, txoriene, kaixo, aztigoriturrita. Biteli. Hemen berriz, kosinatzen. Vale, ze ondo? Bai, gaurkoan, osagai gutxi dauzkau, ze errezeta benetan sinplia da, baina horrek ez daugura esan gero goxua egongo danik, ze izango da errezeta bat politxa eta dotoria. Oindala gutxi egin gauen errukula pesto bat, gaurkoan egin gau, pesto klasiko bat, albakakin, eta gero kalabaza bai jarriko. Eta gaztan ordez, ekarri dut bat, hiru esne desberdinena, da nasketa bat, ez dut permasanoa betiko ekarri, baizik eta beste gazta bat, eta, Esti ikutuarekin? Esti ikutua noski badukala, nola ez, gure zuzendari jauna ikustaten jakon gazta, eta hori aukeratu dugu. Oso, no? Vale. Beraz kontako zuzela. Venga, bota. Kalabaza karratu txikitan ebakikou, labeko erretilu baten jarri oliba olio eta gatzakin, eta 40 minutuan errekou 200 gradutara gorritua eta kurruskari egon arte. Hori gorde ingou, eta bitxartian salda berutukou, beste kasola baten tipulatxak erregozi, eta arroza bertan minutu pare baten kosinaukou be. Ardo zuri xabota, utziko alkola lurrundu dadin, eta gutxinaka joango gara oiasko salda botatzen arrozai, etengabe mugitzen. Bitxartian pestua ingou, parmako gazta edo gaztazarra, pinaziak, berakatza eta olioa birrinduz. Arroza itxen jarraitzu gou, guztiz egosi egon arte, eta gero zutik kendutzerakoan gurina, piperbeltza eta gatza botakotzau. Pesto saltzan lauko jarakada bota eta nahasi. Eta risoto azkenik, plater baten zerbitzatuko kalabazakin eta gazta birrindu geixaukin. Beraz, muitxuna hasi, gazta. Kalabaza gero lagungarri moduan aldamenean, ero nasti gozo batera bai. Nasi hemen ez, baizik eta gero platerian jarriko aldelengo risotoa, eta gero holan gainean. Intxaurrak izango bazien moruan edo holan risoto batik, holaxe. Beraz hasiko naz. Bai, hor, kalabazakin. Lortuko duguna, akizue pestoak, pestoa gazta dara manez eta bizia bada, eta risoto honek gainera, pestoak gero gazta eramango duenez, beti gehiago gatzaldera ero izango luke, eta honekin, kalabaza botatzen du horrekin kontrastea bilatzen du pixkat, ez? Gozoa eta ora sartzen dugunean, bin arteko nasketa hori, eta gainera biak, krematxo hongo dira, zoragarri. Hemen txain tolan salda bat bai, oiaskuana, eta horren atau porruak, asenarioa, da azkenean doko oiasko esur batzuk, eta hori dauka. Oso ondo. Pestoa normalen beti identifikatzen du, pastarekin, pasta pesto erara, prestatzen dela, baina, beste, errezeta batzuetan inaldugu, eta esan dakoa, duela, biru astero egin genduen, baina, pesto ezberdina, errukula pesto bat izan zen, hor aldatu genuela zen, albaka errukulagatik, eta hor bakizu, pestoetan, gaur pinaziak biliko ditu, baina zenbat eta zenbat errezeta daude, non pinazia beharren beste fruitu lehor bat erabiltzen da. Anakardoak eta azkenean, hori. Prezioak moldatuz hori, pixkat. Beraz hau tradizionala ez, gazta ez da parmakoa, baina tradizioa aldera joko dugu behintzat. Kontua da, ez dala zetan izan behar dana, euneko, moldaketa balo dela beti izaten du, eskura daukaguna, batzundako agian, ez dakit, parmako gazta aurkitzea, ez da erraza, ero etxean horrelako gazta ondua dauka, berdin zait, erronkariko gazta bat, idiazal bat, iratiko gazta bat, ero mantxako gazta bat, ondu bat dauka, eta ez da, hau daukat, honi irten bide bat emango diot, ez? Eta lehen? Hone behintzat, badauka, logikarik badauka. Ez dauka bitoen TikTokean virala egindan saltza berdea deitu diote, bai, saltza berdea bada, berdea dalako. Baina ez da saltza berde bat. Baina olixua, perrexe eta berakatza. Eta berakatza. Claro, gainean, errezetak hartu, eskukada bat, tipa bane, saltza berde egin dut, eta iruditu zait dala gauza super erreza, olako, biberoi bat egiteko, hemen, nazten dut, litro erdi oliba olio. Gero, baratxuriak, 6-8 atal, eta katiluka dat, perrexia. Botatzen dio, birrintzen dudana, probatzen dut da, pixkat, fuertia, pikante dago oraindik. Honi, olio gehiago batako. Beste, txorroka da bat. Eta eruzetako erabiltzen dau, saltza berde hori? Ez dakit, honek irauten dit pila bat, azkenean, oskaiutik kanpo daukat, biberoian, lau postarte izaten, lau postastera izaten. Perrexia freskoa? Freskua botatzen dio. Eta baratxuriakin, eta oliba daukanez horre mantentzen. Bai, ez, baina normalen koloria eta... Bai.
Ez, normalen hori itxen dana da, hori, purtxo bat, egosi ez galdarrestatu, hori klorofilata mantentzeko, eta gero iragazi, eta... Hone, birrintzen dut. Hobeto mantentzeko, kontua da, deitzen dira, salsa berdea indut eta ez zaite iruditu hain zaila. Egia ez dait, gero, komentario batzuk bakarri sartu nahiz irakurtzera, gehiegi ez dute errezetan sartu, baina ez dakit berak deitzen dio saltza berdea, berdea dalako, baina ez dakit esaten duen euskal saltza berdea. Ez, berak, saltza dau saltza berde bezala. Saltza berde, eta hori erabiliko du, gauza kontzeko, ez dakit. Hori da, zuk erabiltzen duzu moduan. Eta ero botako dio gainetik, guk eindako risotto honi ere, bukaeran botatzen badiozu, horre bixi puntua emango dio, eta saporea emango dio, era goxua dago. Baina, gero, komentarioak guzti jo, da, jartzen du bate, erabiltzen duzun olio guztiarekin, nire hileko soldataren erdia eraman duzu, ez da izen. Asko dira, hortik, ez pixka esaten du, ze karesti, zenbat olio, eta zenbat... Asko ibe, esageratzea guztetan jake, pila bat. Bueno, kontua da, horrek, horri saltza berdea, bada berdea, baina, aguakatearekin egin alduzu baita olako saltza bat, eta zuteitu aguakatea saltza berdea, eta segun zertako. Gero, sartu behar nez, eta ikertu behar dut, hobeto begiratu behar dut, ea deitzen dion euskal saltza berdea, lebatza saltza berdean honekin egiten duen, Ez, itzen dago, nik ikusi dut, biberoi baten sartu, eta gero hori, patata frigitzu batzuk egin, edo adibidez, oi asko bat, edo plantxan, edo olako arrain bat plantxan, eta saltza hori botatze hotza, Baina, jatetxe batean hori erabilerko zen duen saltza berdea diteko? Bai, baina berak ez dago lan eramaten. Nola ingo zen duen? Saltza berde bat horrekin? Hori, oinarri bezala erabilitza? Bai, zelan? Ez dakit. Arrain bat igota, hartotxurizakin... Ez, hori... Saltza berde bat egin tradizionala, eta hori erabilita? Ez, hori erabilita. Esan jarri sartaian... Bai. Eta horri bota aldezu, berotu egiten dozu, azten danien pixkan dantzan ero hori, iringo jaraka bota, gero saldarekin busti... Nik ardotxuriza botako notzan, bai? Ardotxuria nahi izan ezkero. Nien nahi zozo ardotxuriza, nire bakarrik saltza berdia, bakarrik... Eta bueno, arzake bakuz esaten. Salda ez da ebilidar. Urarekin inber da. Saltza berdea, urarekin inber da. Baina, bueno, ni hor nahi... Ja, hor... Juan Marik gauza askotan arrazoia izango du, eta hortan bere arrazoia izango du, berak esaten du, ez, arraiaren zaporea nahi dut, eta baina lehatzan salda bat botatzen badioso, arraiaren zaporea izango du, ura botatzen baino, eta... Eta, bueno, saltza berdia edo zigorrek lehen aipatu dauen pestoa, erabileike errezeta askotan, ez? Pastan, lehen esan dut egun bezala, hemen gaur risotoan joango dan forma honetan, eta bestela niri gustatzen gatbe bai asko entxalada kontzeko. Hau da, olixua, ospina eta gatza biharrean, orako pesto batekin bebai, ezkenean olixua dau, limoia batzuk edo ospina bebai botatze dutzi, puntu zitriko bat emoteko, eta entxalada kontzeko oso goxua da. Berakazalea izan berzat, Hori da, berakaz bari bota insaikie, edo bestela bebai aragi dako. Ni hoi askoakin bebai asko gustatzen. Ez da, pestua, hori ez dela bakarrik pastarako. Igual, entzun dozuena bai, baina, badauz moduak eta moduak. Hemen txegu, kalabaza ikusten dozu, holan laukitxotan, eta gero gainetik joango da, nik desente indot. Bai. Ze, gero, murriztu iten da, gutxi geratzen da, gero, murriztu iten da, ez hainbesterako, baina... Naiz, eta gero erresta honetan ez erabili igual, gero erabiliko krema bat itxeko, entzalada bat ontzeko, bakizu txorinen, ez dala esebe botatzen. Hau, 45 minutu, 45, zuen laban arabera, 200 gradutara. Bai, txigortu arte edo aputxoa gorritu arte, da ontsi, bai, oiez, gure risotu aikera. Bueno, risoto erabiltzeko, arroza, badakit, ez daite, arborio karnaroli hartu duzun, baina bakit horako arborioa, ez? Risoto arrozak itzein izan dugu, behin baino gehiagotan, normalean hoie dira arborio eta karnaroli arrozak italiatik datozena dira oikoenak, almidoi gehien daukatenak izaten dira, baina, albuferako arroz bat ero erabili aldozu, horrelako bomba arroz bat ere erabili aldozue, horrekin, almidoia ere badaukazulako horre aseguratu. Bai, hori da. Kontu bat, hor, risotto egiteko inguruko teoria. Oin badaude beste batzuk atera direnak esaten, pare bat aldiz, beti risottoa bakizu, beti era tradizionala izaten da, hor jarri erregosten, Patrik, ardaua bota, eta gero pixkanaka salda jun gehitzen, ez? Bota biru burduntzali, jun mugitzen, noizean behin, ez da egon behar une oro mugitzen hori ez,
baina noizean behin mugitzen, eta salda behar duen ala, jun botatzen. Oin bada beste teoria, nun esaten duen, niri behintzat, saldarena, ni kalkulatzen baut, ez da, 300 gramo arroz erabili baritut, ni botako nioke, ia litro terdi ero salda botako nioke. Hortik kalkulatzen du, pixkat gutxixeo bota aldiogu, hori hasieratik botatzea, bueno, nik onartu nezake hori hasieratik botatzea, baina mugitzearena nik uste dut, bai dela garrantzitsua, sekun nahi duguna da, arrozale horiek apurtzea. Eta hori dago teoria bat esaten dena zein, hasieratik dana botata, eta 2 aldiz dana hola mugituta, nahikoa dela. Ni ere zaurren hain aldekoa. Horren teoria bultzatzen da bien bai esaten daue, gero, krematasuna aldotzasula eman, begixak. Gurinakin eta batzuk esne gain eta botatze utzi, baina hori egin barik mugitzen basue, eta zigorrenek esan dagoa, esan bezala itxen bozue, horrek krematasuna emate dutza, azkenean hainbeste gantz botabarik. Eta, ere, egia da, horrek ondo daukana, bakizu, irinarekin, ez? Lehengo astean izen duenean hori horrek sagarran empanadillak. Aste santu baino lehen. Batzutan, irin gehiago, ero gutxiago behar dute, ura bakizu ezetasun gehiago daukana, ero gutxiago irinak batzutan, orduan ur gehiago, ero gutxiago hartzen dute. Hemen, pixkanaka botatzeak daukana alde da, zuk ikusten duzuela puntua zein dan, eta bestetara, arrozak denalako haitik, ur gehiagiro zurgatu badu ero, eta oraindik ura daukazu lurrundu gabe, hor arriskua daukazu pasatzea dena, ez? Eta bestetara zuk juteza kontrolatzen urne oro bota dala, ze puntutan nahi duzu. Eta tipulatxa, izango da tipula bezala sementxe nabil ni hor negar baten. Familikoa die, Patri, orduan... Esaten zain zara, berakatzen da, tipulan arteko holan saporia edo, ez? Baina, tipulatxik ez baukazu hor beti esaten da, erabilizazue kipula erdi eta 2 baratxuri atal errezeta berdinean. Baina geixo dugu tipulan nik uste dut, ez? Tipulan familikoa... Ez berakatzena baino? Danian. Eta zapuri aldetik zen ez uzatea. Eta gukasunetan ingo risotto bat, oso simplia, bakarrik tipulatxakin, arrozakin eta gaztaiakin. Segero pestuak eta kalabazak emongotzi bere ikutua. Baina hemen, pestoan izango zen risotto bazkenen, albaka pesto bat moduan saldualko zen, ze zapore gehien albakak emango dio, nire uste. Honi? Gazta. Hemen, legunean lagun batetik hitz egiten, ez da ize jatetxetan egon zen, dolako arroz melengea, jantzuela, ez? Arroz merengea? Ez, melengea. Melengea da meloso, erderazko meloso. Eta, hori risotto bada. Ez da. Krematxu utzi behar dira, horrek izaten dira normalean salda pixka gehiago botatzen zaiela, horrelako arroz bat erabiltzea, ero almidoi asko daukan arroz bat erabiltzea komeni da. Eta batzuk dauz krematxuak eta beste batzuk dauz saldatxuak. Saldatxuak, bai. Hone daukana da, ezberdintasuna risottoa, Patrik lehen esan duena, honi botako diolak ero bukaeran gurina, eta gazta botako diola. Gaina horrek mantekatura deitzen da, mantekatura, italieraz, eta hori da, ustea oso melangatu bukaeran, baina lortzen da, erabiltzen duen arrozagatik eta nasketagatik, nasten ibiltzagatik, eta asko, gero botatzen diolako hori, gurina eta gazta, eta hori... Eske batzuk ikuste ditxuzu eta ematen daue adreilu bat arroza baino gehiago. Nahaz, eta nik bidixo batzuk ikuste ditxuzu sare sozialetan, eta batzuk hori. Nahazterakoan da, isa zindozu koiaria bemu bitxu, ez da? Zaten dik geixegi. Eta hortukoa, eta askotan gero jatetxetan jentea galdetzen duen, jatetxera jo naiz, risottoa zeukaten lehengo moduan, eta 10 minutura eina zegoen, nola egiten dute hori? Hori txorien azaldu dugu hemen. Hartu, guki jatetxetan egiten dana, salda batean, salda pila jartzen dugu, 10 minutu egozten dugu arroza, eta ero ostu egiten dugu, zeituen, iragazi eta ostu egiten dugu arroza hori. Eukiten dugu, oskailuan, eta beharrala, jentiak eskatzen duela risottoa, baiten dana bukatu arroz hori, botatzen zaio, azkenengo momentuan saporea nahi digune eman, onjoa nabada, onjo krema pixka bat, onjo batzuk, itxaski nabada, itxaski batzuk ero, salda gehiago, eta ero bukaeran, gazta eramaten badu gazta, eta esne gaina eramaten badu, esne gaina parkatu ez gurina, batzuk esne gaina botatzen diote, eta risotto pila, errezeta pila tekusiko dituzue bukaeran esne gaina botatzen zaizkiona, baina nik aukeran, niko...
Niko astuna geratzen daia gurinarekin eta gastarekin, esne gaina gehitzen bai zuen ikustu gehiagizkoa dela. Beste esneki bat, ez, gehiago, eta zuena jatetxietan oinarrizkoak aukitzen dau tipuletxe edo tipula, ez? Bai. Baina arroza... Ero gabe. Hor, ja, tipulana ez da uneko egun. Hor, bueno, gero, Valentziarrak etortzea, tipulak arroza apurtu iten du. Kasotan apurtzea nahi dugu, ba? Guk arrozaleak apurtzea nahi dugu. Arrozak bere almidoi guztia botatzea nahi dugu. Eta askotan esan duguna baita ere gure zaila. Eta kontu, ze batzuk, razio txikia jarri. Lagun batzuk esangotzue. Horrek arroza apurtzen dau da. Askok esaten daue, entzu indauelako hortik, edo errepikatzeko moduan da esaten dut baina zer da arroza apurtu? Ez dait, hori izaten daue. Baina hori, famili guztietan da, kuadrilla guztietan da, aditu bat, ardotan, janarian, kirolean, danetik kontrolatzen duen jentea da, kotxeak hori da, ez dakitze kotxe, kuadrilla ero famili guztietan da olako aditu bat, eta gabon sarretan da, gabonetan da, zenbat aldiz, Horre danetatik daki? Nean egia gehiago da badakila. Hor txarrena da dakienean benetan, eta esatu zura. Hor bai. Arrazoia eman behar. Dakienari arrazoia ematea besterik ez dago. Hori da. Hementxe, gure tipulatxa, behintxa, bakarrik errego zein bida apurtxo bat, eta behintxe ingau, hau, zera, arroza, arbori arroza kasunetan, apurtxo bat, figortu, zaporia emon, minutu baten edo, kosinatu. Azkenean, hori. Salda bota baino lehen, apurtxo bat nahazteko zapore honeik indanakin, bero aldi bat bai emoteko. Eta ordoa gero, ez? Botako dizu. Hori bai, ardoa, lurrundu, salda, eta hau, nahazten joen. Risotoak ez da berdina emaitza, baina gero egia da erabiltzen baduzue gurina. Eta gazta, hor, einaldozue, kinoarekin, hartatxikiarekin, kinotoa da, ez? Zerealekin, horretik, hartatxikian ez dakiz izango za, baina... Izenak hori, izenan kontu hori deitzen diatenean, laktonesa, ero ez dakiz zer, izenak, esan, maonesa bat esnearekin indakoa. Ero, honi deitu zelan zazu? Kinoto. Izen horiek hori da, Alemanian da Frantzian da debekatu dute ba. Tofuarekin daitzen dana, saltzitsa deitzea ere. Bai, hamburguesa edo esnia. Hamburguesa edo, ez? Esan behar zaio, tofu biribilkia, tofu opila, bai, itxura hamburguesa nauka, baina, hamburguesa izateko, izan behar du, haragia, oinarri moduan. Eta risotoa izateko, arroza bintzat, bai. Riso, hortidatek. Riso, baina bez, ez atzo, baina jente ez horregatik ditzen diogu kinoto, karo, kinoa daukalako. Hementxe. Oiuka dabil. Oiu inbar du, protesta inbar da. Eta horregatxi daukau, hementxe salda oiaskoan egin duguna, azkenian horrek emangotza bebai gure risotuai sapore pila bat, ez? Salda garrantzitsua da beti arroza itxun. Garrantzitsuena. Bakoitzen, eta botatzerako garaian, garrantzitsua da bebai bero egotia. Horregatxik, hasieratik jarri dugu hemen, beroktzen, irakiten, hor dabil, plo-plo. Bai. Bale, Ardoa eta Amerikako historiak ekarriko izkizu orain, Europarrak Amerikara joan zirenean, hor txerria, oioa, arroza eta holakoak eraman zituzten, eta baita matza ere. Eta nahiz eta lehengo urtetan matza esan ondo egokitu, eta han saiatu ziren ustak eta matza landatzen, esan ondo egokitu, pixkanaka indarra joan da hartzen, da gaur egun Kalifornia da hor munduko laugarren ekoizlea handiena ardotan, eta gero Chile izango zen 5. eta Argentina 6. Orduan, ikusten da bertako eguraldi baldintzetara eta moldatu dira, baita azkenean urteak eta landarea egokitu indala bera, ingo zituzten beraien nasketak, ibiliko ziren. Barietate desberdinak azkenean euren klimatologiara eta egokitzeko. Imaginatzen, baietz. Hementxe salda berua zauela, eta gutxinaka gabiz botatzen, hau segitxuan lehortzen danean berriz botako zaube, eta joango gara gure saltza. Pesto saltza itxen. Horretarako, lehengo gauza eta garrantzitsuena, izango da, gazta birrintzia. Nik ikusi horren errezetan bat, egin biotela, pestoa 2.0 erara, eta da, itxen dago olako gazta urtu batekin. Itxen dago, da olako pesto bat, hau da, itxen dago, pinaziak edo fritu lehorrak, ostuak,
eta olixua, eta gero olako esnegain bat, gazta urtuakin, eta gero hori dana nahasitzen daue. Olako da gazta pesto krematxu bat, edo izango basan bezala, baina, bueno, gu momentuz... Eta itxura hona dauka? Bueno, bidixokuek bai. Eta oso konbentzituta esan, Ez? Bueno, holan gatu da, bueno, ez dakit. Ni pesta asko gustatzen gaten esolan bere hortan ez da holan necesidadarik aldatzeko. Pesto gustatzen gaten asko da gorrixa. Holan, tomate lehorrekin eta itxen dana, izango zen, prestakuntza berdina, baina eskenean tomate lehorrekin. Eta, horrekin mote hotzan holan ikutua, tomatiana. Pestoana, ia esan, gauza handia da. Bueno, Italianako errezeta baten gaudenez, bueno, hor, Italiako Alpeetara jungora, eta, bueno, lortutakoa, garrantzitsua, nik enekien horrenbesteko metrotako, olako lakuak, horren, hain sakona daudenik. Hor badago, apnea da bakizue arnasa hartu, sakon, kanpuan, eta berantza bi modalidade, igual gehiago ongo die, baina bada hor kable batek usten da normalean, oinarri bada helduta juten zara, eta pixu batekin pixkanaka berantza zoaz, eta beste bada, aleta olako gainera, sirenan antzerako olako aleta handi batekin, berantza juten direnak beraiek, rekorra jarri dute, rekor berri bat indute, hango laku batean, Lago di Anterselva, deko izena, 1006 metrotara dagoena, eta jetxi dira, 140, Valentina da Cafola, 140 metrotarako sakonera. 140 metro. Aia mata, belarri xai, esango zer pasau. Horre badu teknikak eta horre puzin da, horri... Alata be. Baina hala ere, zenbat minutu, eta gero, ze hotza, ze temperatura ikizuen. Ze kanpuan, uste dute, hau izanean, 3 gradu, ero 3 zeropetik, ura egongo zan. Suposatzen dut, 7 gradutan, 6, ero 5. Ausardia hor bia da. Hori da, neoprenuarekin, da ana, jungo zan tope, baina, kontua da, ikusgarria da lortutakoa, eta, hori, ze sakonera zeukan ez, hor, seguro, ez da nik, saiatu izan direnako laku batean eitera, arrazoien bat izango da, hotzagatik, uran moda, hor, bakizue, arrauna hemen guk, arraunlariak ez, errekan entrenatzen du, eta gero, aste bukaretan, pasaiara juten dira. Nik hor ezagutu nuen, eta aldea zegoen, errekan gutxiago flotatzen du traineruak, eta arrauniteko garaian, igeri itean, gu triatloia egiten genitunean, igeri ez da berdina. Ur gozotan igeri egitea, ur gazean pixkat gehiago flotatzen zuen, eta errexago egiten da, ez? Baina hemen, ziurrenik ere, ez dakit urpera juteko garaian ez dakit dana, zer bilatu izan duen, zeratik induen hor, ur gozoa, temperatura hotza ere, ez dakit zerbaitetan eragina, laguntza eman dion, laguntza ez da pentsaten. Kalian 3 zeropeti zauden. Ura berua, ongo zan, sartuko zan, kalian, kanpuan ura ongo zan, ez dakit, 5, 8, hemen itxasua 8 gradutara jisten da, asko egoten denien, 9 gradu inguru lakon bat jisten da, hortik. Eta hor, angoran, 1500 metrotan, ur ez da izenbatetan, baina ziur errazoi bat daukala, kontua da, astebete lehenago, hor Yasu Oseki japoniarrak 126 metroko sakoneran jarro zioen rekorra, eta gero Valentinak kendu inzion, eta hori, ez dozein 14 metro gehiago izituen berantza. Bai, 14, metro horretan pila badala. Pentsatu jat, buseatzen eta ibiltzen ginenean, Tailandian da izan ginenean uda honetan, eta zuk buseatzen dozu, hori bombonakin, ez dakize dana, ondo zainduta dana, eta gero ikuste dituzu batzuk, anguak, han bizidina bertakuak, ez dakit nola aukiko dituzten, belarrixak, edo birikixak, baina, igual umetatik eda indabeolako gauza batzuk, eta gesten die, 15 metrora gero, atara gero ez dakize, eta ikuste dituzu olako gauza batzuk itxen, zuretako diela, sorak erixa. Euskal Herrian tradizio handia dago, arrantza iken dena urpeko arrantzana, tradizio handia dago, eta txapeldun handi asko izan ditu Euskal Herrian, txapelketa mundu mailan eta aurrean ibili direnak, eta horrek minutuak, baina pila bat irauten dituzte urrazpian, pila bat geisten die, eta baina, hor txapelketa hauek arrantzanak izaten die,
jetxizte izen bat, eta harri baten ondoan iskutauta egon, itxagoten, handik arraia pasata orduko, lasai, hor garrantzitsua da, zure bihotz taupadak alden eta basuen mantentzea, hor, bueno, asko entrenatzen dute, apneako ariketak eta egiten dituzte, arnasketakin, hor hipopresioak oso garrantzitsua dira, elastizidadi ematea diafragmari, eta, bueno, dago jendea, ez da, 5 minutu egoten dira, eta nire irutzen zen, aztekerio, nik lehen, nire errakorra, ia 3 minutu izan zen, eta... Eta holan geratu zara zego. Ez, holan geratu, eraz 3 minutu ania. Ez dut hobetu. Broma esan. Esaten dago, ez, oitxutaz pasauz eta horre gauzak entrenamenduak egin bidiela, ez? Eta ala ere entrenatuta, istripuak egoten dira, ez tala lagunen arteko apustu bat da, jo, norek aguantatzen da benze, aguantatzea, bueno, ataletzen zara eta jazta, hori da, ez dagoa besterik. Saio izango zen, ez dakiz erriken, harri batiekin lotuta, botatzen bazaitu eta ero igo ezin badozu. Arnasketari ezin diozunean eutzi, nahi eta nahi ez, lasai kanpora atarako zarela. Atarain bizera. Bueno, hemen txegure risotoakin jarraitzen dugu, botahotza usalda geratzen sana, eta hemen mugitzen, eta hemen txeingu pesto saltza orduan daukau. Gazta, berakatza sartu dotzau. Hemen txe pinaziak, 40 gramo, aberatxakara. Bai. Gatza eta albaka, aberatxakara hemen bebai, 50 gramo. Zigorrekin zauen errukulakin, espinaka ostoekin bebaien leike. Bueno, beste osto batzukin, azkenean igual errexagoa diela aurkitzeko, merkiauak, edo, bueno, dana dalakoa, zuek moldatu zuen poltzikuetara. Baina egia da, egia da. Bai. Hau bezalokorik ez da. Bai. Eta albaka... Albakarekin da, oberen asko bat. Saiatu izari bakarrik ostuak aukeratzen. Zehonek emoto dutza puntua mikatza. Orduan, bueno, saiatu, besta, holan, ze surtoinen bat edo hor joaten bada, ez da ese pasatzen, baina, bueno, saiatzen basari ostua bakarrik. Eta hor, oso aditua direnak eta esaten dute baita, sartzen diozuenean hau irabiagailua, justu birrindu behar dela, aldala, berez, oberena dela, izango zela motraioarekin, ze bestela, ematen digunen irabiagailuarekin, temperatura hartzen duela, eta temperatura horrek izorratu egiten duela, eta hori. Baina, bueno, eskara jarriko... Agian, horregongo da beste aldien italiar bat, gu hemen ibili garen esaten moduan, saltza berdean inguruan, egongo dira, baina zer ari da iten hor, ez da gizien bat alar bota dizkio, 2 minutu da marrore birrintzen. Gainera oliba olio naparra eta ez hemen piamontekoa. Lotzagarria dau, ez da gizien, konsulari ditu behar diogu, jundeikiala Euskal Herrira eta kexa bajarri duz. Alessandro gure laguna, bidaliko zau errezetia, ia... Alessandro, bueno, Alessandro, neko... Bai, sukaldia da egutzuna. Asko gustatzen zaio sukaldia, eta bada, hori, garantzitsua. Eskuak golan, hori ez da horrela, bitu, Barcelona esan dizu egon ezela, italiar batzukin egon gara, oso jatorrak, baina gaina hori da, autentikoak, eskuak, behar dituzte, nire esan dira, eske zuei eskuak lotzen dizkizuet eta ez dakizu hitz egiten. Ez dakizu hitz egiten, behar gauza asko esaten dira eskuekin. Hori badau oso behitu Bilboko beti biralen gauzak eta gabizenez, Bilbon badau olako denda bat, produktu italiarrena, Aldente dauka izena indautxun dau, bere alaba nere oso laguna da, eta bere haitxak egin zauen, bere haitxa da italiarra, aspaldi... Mafiakoa ez da, baina aspaldi etorritakoa Bilbora. Eta orduan izotzen behitu haitxa, egin olako keinuak, eta bakoitzak segura dauen esan. Eta jarri zaben, bidixo hori sare sozialetan. Eta batian bilakatu za, baina, bueno, kisa mirala, milioiak eta milioiak. Zein da? Honek gure dago esan ez dakize, bestia, holan, mugitzen zitsun desberdin, gero erakutziko zut, bidixo hori hona da, eta bitxu, Bilboko denda txiki batetik holan jaiotako bidixo bat. Gure txike bau, que nolako gesto bai, eta zan, holan. Enbote motzute eskerraz! Pan, hori eta oso birala ezan eke, baina gogoratzen ginen gero. Holan, eltxot, holan. Enboten botzut. Bueno, gurasuen keinuak niramak zapatiak entzen zauen. Bai. Eta zapatiak entzen zauenean... Nire izebak, nik ikusi nire izeba, 6 metrotara, nire lehen guzuek burun ematen, Buruan? Punteri bat zeukan, baina, ez da, lau aldiz botako zen da, lau aldiz, plomba! Zapatia egaztea.
Ez da egit, zapateria egalari, baina artista, eta nik uste dut, olako mandon materi izango zula, olako, ez, erdi, ze beti asmatzen zuen, ero egia da leguzuak ere buruaniko. Trebesia. Burua tamainako dauka, Gauza die moduen, padre, ez da asertatzeko beti da errexagoa, ez? Gauzak onartu da, die moduen. Gure arrosan puntua ikustera. Bai. Honei. Honeko faltaako bisat, ez? Ikusten da. Geratzen jako, ondiokan, saltza inea daukou, joango gara gazta birrintzen, eta itxoen gaube ataratzia labeko kalabasa. Bestela botaldi, ura bota beharrenero, bestela horren likidoa badaukabe, bai, ez? Zerena? Kozinatu da, nahi du esan, pesto botaldi osula. Hor pixka, ero pestoak ero jungo da. Ez, pestua bukaeran gurotza bota. Orduan, momentuz geldia ditxo bat ingo gomen. Bai, ez da gen, zuk esan. Eta segitxoan bultako gara. Ba, hemen txe, Hortxe. Hau, listo. Hortxe. Hora, holan, krematxu badau. Bai. Baina hondikan emon Baina gotzau. hobetu alda, nik uste beti hobetu alda gauza. Orduan gehitxuko, gurin apurtxo bat. Apurtxo bat edo askotxo bat. Behar duena. Eskatzen dozkuna, bai? Bai. Hau gehitxuko, eta bere beruakin bai urtuko da, Hau pena da, zuzendariaren dietan ez dela sartzen. Ez. Bestela bera oso arrozalea da, baina ja holan begiratzen ari da, eta pena bada, bai, ze, oin jarri jarri zaio, ze bak, izo dietan hasi zala, utzi zuen, eta berriro... Baina buelta da, ze, azte santuak gogorrak izan die. Bueltatu da, eta... Bueno, hemen txe, gurina, bai. Gazta be, otako txau, dana eze, gero apaintzeko be bai. Bia dugu. Ota! Betxonola da bien, muti. Ota! Viteli, baiet! Ze txarto ala. Ni baitiko, ez? Nik ez dago tiniko da zoik. Hori gaina, hone, bako zer daukan, hau da seme bat moduen, Patri. Hau, leku guztietar zuaz doa. Gerri bueltan lotzen zaitu, tak, ona, Antonio, hau eta ona juten da, eta zurekin bizi guztian zure ondoan. Atxa. Bizi danian ez, muti. Bueno, ia, eta... Eta ontxe, pestoa, dana estotza botako, lau koiaraka da botakotza. Lau. Bosgarren bat ez du onartzen? Ez. Iru? Baina, eta tamaina zein da? Hori izan, nahi dut esan... Bai, koiaraka da... Bai. Haundixak, bai. Zalantzan zauze da. Bai. Oine. Ni perdeskia holan, Hola, no? Bueno, lehen esan duguna, ikusi duzu hau nolako dan. Pesto esparkatu, risotoa egiten duzuenean, ez kalkulatu paella razio bat ateratzen moduen. Ez. Hau astuna da, pixkat jateko da. Hau ez da raziokoa. Ez, hainbaten ez. Baina gehien bada hori, Astuna delako, azkenean badauzka. Beti iten du asko, eta gero, honekin bigarren harin bat ero jaten baduzue, ez da postrea jateko gai izango zera deten, Holan, koiarakada batekin. Bai, ez da gehiago behar, holan, nahikoa. Eta ontxe ingo duguna da, hemen txebeitu. Hau da, labetik atara dugun kalabasa. Bai. Hemen jarriko txau, holan. Gainean. Eta gero ingo gazta. Eta kalabasak badauka piper beltza, orduan ez totzau botako, baina bestela hemen txebe bai. Hori, piper beltza purtxo bat, eta listo, gure pesto eta kalabasa risotoa. Bueno, teknikoki esan da, hau izango zen, pesto risotoa kalabasarekin. Ze ez da pesto eta kalabasa risotoa, hori hostelitzan erakusten ziduten, nola izan barko zen. Bota hotzagunean beste gurin da, esan dago zuzandalixak ez zaura jango, ez? Ez, nahi apikatu iten. Guretako dana, nik ekarri itxut bitaper. Eta gozakin geratzen basa, nik polenta ingo dizut. Ondo. Polenta perretxikoekin. Erz eta erraza, azkarra eta oso italiarra. Oso italiarra, bai. Oso italiarra. Italiakin jarraitzu eta apur bat, ez? Monografiko hau. Hori da. Bueno, kontatuko izu nola ingo dugun eta hasiko gara lanian. Oso ondo. Lehenbizi esnea eta salda berotzen jarriko ditu eta irakiten hasten denean polenta bertara gehitu eta horri izango dugu iskinetatik askatu arte.
Sartaiko izkinetatik askatzen hasten denean, maskarponea gehitu, ondo nahasi eta geroko gordeko du. Bestaldetik, tipula eta baratxuria erregosten jarri, perretxikoak bertan salteatu, eta ero zerbitzatuko ditugu perretxiko hauek polentaren gainean. Una. Ez dugu ingo, polentakin aukera dagoela, ostutzen da utzi ezkero, gero gogortu iten da, eta holako bloke bat laukia ero moztu aldugu, eta ero plantxan eta ero gainean. Baita azkarrera da inda, gaur ingo moduan, hartu eta... Kreme bat izango basan bezala, ez? Krema bat azpian izango, oinarrian harto. Oinarri bat izango da, harto krema. Bai, gure morokia izango basan bezala, holan zehose lodixa, baina itxuran, eman leike geixau patata krema bat. Bai. Holan, oinarri izan ara gixan gainean. Joan zen urtean zigorrek, eintzaben bat oso goxua polenta baltza. Ze, eintzauena da margotu. Ez da beltzakin da, gero txipiroiekin jangauen da oso goxua. Baina berez normalian, hartuan itxura daukase horixa da. Orduan, harto irinakin hori da, harto irina da oinarrixa edo hortik abiatzen da, ez? Eta hori, urakin edo saldakin egosten da, oinarri guk egisa esan, ez daukago itxura hondirik, baina Italian asko jaten den gauza bada. Eura, gainera, hasieran izaten zen txiruen janarixa moruen, edo, azkenean bada zehose merkia eta erreza, baina gaur egun Michelin izarrek be badaukie bere kartatan, orduan, hartu daue bai bere izena da berre garrantzia hango kulturan, ez? Hor, berreskuratzen nahi gara azkenean, ez? Zenbat errezeta lehen erdi galtzen egon diena izaten. Horre, ja, ez dira jaten, jatetxe honetan da hori hasi, zen nik uste badagoela joera bat betiko errezetatara joateko joera, ez? Da, lehenko azkenean gure burmuinen iltzatuta dauzkagun errezeta zar horietara bueltatzea, hoie direla horretaz gogoratzen gara, gehien bat. Eta horre berreskuratzen behar dira. Azkenean, pentsau geike, zelako glamur gutxi, ez? Pentsau, sagar batek, ez mango batekin alderatua, baina azkenean bebai, jasangarrixa, da, jasangarrixa bada hemengoa, eta beti jan izan duguna, ez gauza eksotikoa baino, da orduan, Michelin izarrek bebai asko ontsa da bizlanean jasangarritasun kontzeptu honetan. Eta orduan hartzen dabe, berreskuratu, lurraldeko jakixak, errezeta zarrak, eta hemengo gastronomia. Eta ez Michelin izarra jatetxeak, denak orokorrean hori denetan nahi dala. Bueno, hemen gure salda eta esne nasketa, hemen alda bakarrik salda, alda bakarrik esnea, ero gukin dugu moduan, biak. Eta botatzen pixanak. Zigor, hau, polenta saltzen dabie, holan, belardendetan, supermerkatutan eta... Normalean, belardendetan nik... Paketetxotan, ez da? Bai, paketeak, eta hau da erdi... hau da erdi egozia dana, hau 5 minutuan irakitan eukindan ikua da, bestela besteak ordu betero behar du, eta normalean nik lehen inoiz ikusi izan du supermerkatuen baten, baina orain bakarrik belardendetan da erabili izan dudanean belardendetan, eta azkenengoz erotuta ibili nintzen da, enuen aurkitzen, baina lortu genuen azkenean, eta hemen daukazue polenta dala, atzo morokila eta ez daitzeik, hau bai dala morokil bat, honek betetzen dau, hau gozareako, nira mamai jartzen batzazu igual esango zaren, ditxu, morokila. Batzuk morokila maitxe dauen, da, bestatzuk gorroto. Eta bardinak edatzen da regetoiakin. Gorroto? Ni gorroto nalema. Era bat. Era bat? Era bat. Jo, mutil. A ber, hor esaten zaben, ez? Rock and rolla infernuko, ez? Doinua, musika da, ez? Hori esaten zen, ez? Da, diabruaren musika. Orduan, regetoia ze planetatako martziano gaiztoren musika da. Regetoia da... Ez edu zaten zen. Ez. Ni dantza itxeko pia gustatzen jat, eta holan animatzeko, da kuadria artean. Igual, ez dakit, martitzen euritxu baten ez nauen jarriko nire etxian musika hori, baina egisa da, festan eta ataratzeko, niri pia gustatzen jatela, regetoia, eta baina, bat dago Argentinako tipo bat, sumoruan dela. Ronnie Bandini. Eta Ronnie Bandinik hainbeste gorroto dau regetoia, nun gailu bat asmatu dauen, reggaeton bigon, hau da, reggaeton Juan Saitxe pikutara, era hori gailu bat asmatu dau, Bluetooth bitartez balixo dauenak, eta antza, bere bizilagunak reggaetoi pila bajarten zaren, volumen oso altuan. Eta orduan, berak asmatu dau, Bluetooth bitartez funtzionatzen dauen gailu hau, bere bosgorailua itzaltzeko, bizilagunana. Hau da, gailu honek, algoritmo baten bitartez, edo olako teknologia baten bitartez, antzematen dau reggaetoian musika,
eta isildu itxen dago. Eta nor da tipo hori? Ba, tipo hori da argentiniar bat, zure lagunik onena, gaurtik Baina, aurrera. esan bere, elbidero lortzeri badaukazu, ni gaiu hori, bueno, ez horionen nire Baina, ez da bizilagunak eta hori ez da erresagoa bentzuten. eta ez da erresagoa bai bizilagunan gana joatia, ez txirrina jotzia. Bueno, a ber, ni berdin zait, bizilagunak zer entzuten, musika altua badauka, berdin zait, niri gustatzen zaidan, ez da, lapoiarrekoz baldin badauka ere. Ez dut nahi, osea, ez dut zetan nik entzun behar bere musika, Baina hori ez da musika, lasai. Nola ez da la musika, hori bada musika. Broma, Hori broma. musika iten dute, gitarra jotzen dute, bateria bat, Bai. hor bestea da, makina batean sartu Zure musika batzuk. bada musika, baina bai. Reseta, segundu Ulertzen baten. Hemen polenta inda, gero gurina eta botatzen diote askotan, eta horre, ero gurina hasieran bebe botalda, guk, Bai? bueno, ba hemen botako ikusi zuen niko mazakotea geratu da, Bai. baina orain maskarponearekin, krematxu txiko du, eta hau ingo duguna da, itzaldu, eta, bueno, ba, ja bukar arte, hemen ukingo du berua. Eta bien bitartean, Oso, no? hor, bota diot eskaia, nahi duzunako, ba, ikutu berri bat ezberdin matemateko, eta hemen pertsikoak hauek isostuak dira, Bai? eta ingo dituguna da, hemen salteatu, 4 minutuan ero, bixi, eta listo. Eta izango zen, no? bueno, oiek hemen gainean zerbitzatea, ez dauka zer gehiago. Ba, behitxu zelako plater erresa, osasuntza Bueno, eta bai, gozoa. regetoia ez aldatu egin deba, eta bentan, baina zu kaskoekin entzuten zoazen, hori oparrandarako, zu bakarrik parrandarako da, ero bestela. Nik parrandarako, bai. Dantza itxeko pentsatzen gat musika onena. Eta igual, ba, ez dakit, zapatuan geratu naiz lagunekin. Bai, Eta ez daukot gogoa hundiriko lan atarateko, bai. prestatzen abien bitartean, da, makiatzen abien bitartean, jasen abien bitartean, regetoia purtsu bat jartzeo, eta segitxuan, harima piztu itxen jatolan, Zure ama balaki hori? Nire ama bai. Eta ez dut esaten, ume, mesedez, kendu izu hori. Ez tozta epaitzen. Gaina ni amakinen az, bizi. Ja, baina, ez dakit, bere txera joten zanean, da jartzen bozu hori, ez dakit. Bueno, bakoitzak, libre da eta gustuak hortako daude, eta Hori bakoitzak da. eitzia dauka nahi da buena. Errespetatu nazatzen, ez. Erabat. Nire amai ez ja gustatzen. Nik uste dela, adin bateko kontua, ez? Nik tonoa jartzen dutena, letrak, musika mota, dena, zena izu esatia. Eskatzu, ez ebe gustatzen. Ezerrez, benetan. Bueno. Eta gero, gaina ni oin, hau gaztek eta oitxura handia badaukate, oin menditidoaz, eta hori jarrita da, horrek Ja. altaboz txiki horietan, hori entzuten dala anboto puntatik. Ez, mendian, gure bazue, billo, belarritaneko, ni ez zait ondo iruditzen, baina jarri kaskoetan eta entzun zue bakarrik. Nik ez du zetan entzun da. Ona, Gazpizka falta zeo, platertxo bat atakot utziko diogu, txoin, honek egin berdo, berdin esan berdo bala. barkatu. Honei, gazpizkat, honi ere gazpizkat, 2 minutu salteatuko du, eta bagatoz maila. Bueno, ustaia jarri, Espaldiko partez. bai, oinarrian, polenta pixka jarriko diogu, gehiagi ere ez, Eta, Nos balien polenta izaten da nahiko zapore gabia, ez? Edo neutrua. bai, Eta gero hartzen da, hau... egia da, hemen, ezberdina dela ura jartzia, erosalda bat jartzia, Eixa, arrozakin esan duzuna, hemen olako salda potente bat jartzen badio, horrek emango dio zaporia noski, eta hemen gehien bat irasiko dutena da, bilo, ereino, ez dute, eskaia ez dute, kenda, atera, pertxikoen zapori izango du, pertxikoak onjoak erosuek nahi duzuena. Eta horrela, Ze ona. momentu batean, listo, gure polenta pertxikoekin. Eta ez perretxiko polenta. Eta ez perretxiko, oso ondo, Geratu oino naz. polenta izango zen, hor botatzea onjoak bertan bota ez, hori, teknologia, ostaleritzan emondakoa. Gutxinaka ikasten dago. Beti ikasten da zerbait, beti. Bueno, gu enekin hemen, Oso goxua. zaporea perretxiko nahi izango zela. Bai, eta bero, baina ondo sartzen da, Bai, Benetan. bai. Eta honek asatzen dutzu, gainera, Bai, Berez? hau ere, aukera bikaina. gaurko bi errezeta dira gutxi jatekoak, ze asko betetzen dute,
Eta arki da dona da, arratzaldian, Hey. alba uze, paseo bat eman. Eta bixak barazki jaliago lan konturatu barekin. Bai. Bixe, osteguna, ostegun birala, etorri gurekin. Agur.